Bake prozesu bat bideragarria eta gauzagarria izan dadin, baldintzak bermatzea da erronka. Hau da, indarkeriaren itzulezintasuna eta batasunaren legalizazioa lortzea. Itzulerik ez izango ez duen indarkeriaren amaiera lortzen lagun dezakeen ekarpena da. Nazioarteko eragile eta Nobel saridunek proposaturiko su-etenaren monetarizazioa eta egiaztapena onartu behar ditu etak. Orain, ezker abertzaleak dauka lidergoa. Batasunaren legaztatzea da gobernuak egin dezakeen ekarpenik hoberena lidergo hau indartzeko. Gobernuari deia egiten diogu. Aurrea hartu dezala eta erakunde politiko guztiekin elkarrizketa has dezala. Batasuna barne, erronka partekatua dugu. Aukera hau ongi amai dadin lortzea. Garaile batekin, euskal gizartearen nahia elkarbizitza baketsu eta demokratikoa izateko eta garaitu batekin. Ezberdina dena ezabatu edo baztertzeko ahalegina. Egin dezaiogun aurre erronka honi, eskatzen duen bezala. Eta orain dela hilabete batzuk imaginatu ezin genituen egoerak biziko ditugu laizte.